Bueno, hasingo ja ordun, ezta? Egunon, da eskarrik asko, etortzeagatik. Nere alboan ditudan personak aurkeztuko ditut lehenik eta behin. Eskubita dago Jon Emire Hernández, kazetari eta soziologia ikasketak egin ondoren gizarte antropologiako irakaslea da Euskal Herriko Unibertsitatean eta Mikel Laboa katedraren zuzendaria. Eta nere ezkerreta Jon Jon Zarate, Euskal Herriko Unibertsitateko Euskerako Errektore ordea. Gaur liburu bat aurkeztu behar deu, eta lehen da bizi esan nahi detena da, Mikel Laboa katedra sortu zala besteak beste Euskal Arte Historiko eta Garaikidearen azterketa zientifikoa egiteko eta nazioarteko zabalkundea sustatzeko. Horrekin batera, katedraren bidez sortutako ekoizpena, esate baterako gaurko liburue, edatzeko alegina guri dagokigu. Unibertsitatearekin dugun elkarlanaren fruitu da liburu hau, arte ederretako ikasleena, hain joiztu, eta liburu hau da Mikel Laboa artistaren gana gerturatzeko beste modu bat, eta hori da eskuartean daukeguna. Gainera, bide batez nahi deguna da gazteen gana transmititzea Mikel Laboa artistaren lana, eta ez bakarri gazteen gana, baita artean beste esparrutan dabiltzen artisten gana iritsi nahi dugu. Aukera paregabea irutzen zaigu liburu hau, eta nik besterik ez zorionak eman eizkioke Mikel Laboa katedraren lantaldean eta Jon Emireni bereziki, eta baita liburu hau egiten ibilidan artista guzti hoiei eta bere irakasleari. Besterik gabe, Jon Emiren emango diot hitza. Bueno, egunon, eta eskerrik asko gerturatzeagatik gaurko ekitaldira. Bueno, printzipioz Garbinek komentatu duenaren ildotik, nire aldetikan bakarrik gogorarazi katedra, Mikel Laboa katedra sortu zala 2013an, Euskal Herriko Unibertsitateak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak egindako hitzarmen baten ondorioz, edo ondoren. Helburuak, katedraren helburuak, bueno, Garbiñen Mendizabalek aipatu duen moduan edo aipatu dituen hoietaz gain, bueno, bereziki gure helburua edo katedraren helburua da bultzatzea jarduera desberdinak zerikusia dutenak nagusiki ikerkuntzarekin eta baita ere sorkuntzarekin eta zabalkundearekin, ez? Eta arloko jarduerak bultzatzea da gure helburua eta nagusiki arreta jartzea hiru aster eremu edo hiru eremu edo sorkuntzarako eremuetan. Musika, dantza eta bertsolaritza. Uste degulako hiru horiek nolabait dutela harreman zuzen bat Mikel Laboaren obrarekin, bere lanarekin eta baita ere oro har bere unibertsoarekin. Katedra nagusiki jarri du arreta urte hauetan ikerkuntzan, hortan egin du ja ibilbide luze bat, baita ere sorkuntzan, aipatu dugun moduan eta zabalkundean, baina nabarmendu nahiko genuke eta Garbiñe Mendizabalek esan duen moduan ikerkuntzan aritu garela bereziki. Eta, bueno, pixka bat bide horretatik helburu bat izan da plazaratzea ikerketa lan horietatik sortutakoa, ez? Eta pixka testu inguru horretan kokatu behar da liburu hau, ez? Liburua, Garbiñek esan duen moduan, sortzen da lankidetza batetik, EHUko ikasle talde batek bi irakasle gidatuta egindako lan bat da, edo egindako lanaren frutua da. Irakasleak izan ziren Leire Fernández eta Eduardo Herrera, bi irakasle hauek erakusten duten ikasgai baten barruan kokatu zuten proiektu hau, diseinu grafikoa da ikasgaia, eta ikasle hauek, arte ederretako graduko ikasleak direnak, sortu zuten lan hori. Ikasgai hortan egindako hainbat lanen bitartez. Eta guretzako hau ederra da, eta nik uste nabarmentzekoa dela, horrela sortu izana liburu hau, ez? Pixka bat
unibertsitatean bertan, ikerkuntzaren bidetik, sormenaren bidetik eta arte ederretako fakultate horretan. Guri oparitu ziguten lan hori, beraiek sortu zuten lan hori, euren ikasgai horretan, sortu zituzten irudi horiek eta nolabait bidali ziguten opari bezala, eta gu nahi izan dugu nolabait edo hasieratikan edo segituan jabetu ginen zela opari bat konpartitu edo partekatu behar izatekoa. Eta orduan hasi ginen pentsatzen nola zabaldu eta nola aprobetsatu egindako lan hori. Eta pentsatzen sortu zen aukera ere Juan Cruz Igerabiderekin lankidetzan testu batzuk sortzeko, gehitzeko testu horiek irudi ederroiei. Juan Cruz Igerabidek aritu da testuak prestatzen. Juan Cruz Igerabide gure katedraren kolaboratzailea da eta baita ere zuzendaria izandakoa. Eta aipatu azkenik proiektu horretan eta idei horren arira unibertsitateko argitalpen zerbitzuarekin egindako lana eta lankidetza berriz ere, zen hau ere guretzako importantea izan da, zerbitzu horren nolabait apoioa edo laguntza. Eta gure helburua litzateke posiblea balitz behintzat ale hau izatea jarraipen bat, nolabait bilduma bat osatu nahiko genuke eta hortan bizkate arituko gea posiblea den neurrian. Eta bueno, igual bizkate argitalpen zerbitzuarekin izandako lankidetza horretaz, pues igual Jon Zaratek egingo ditu hitz batzuk. Eskerrik asko. Eskerrik asko Garbine, eskerrik asko Gipuzkoako Foru Aldundiari, eskerrik asko Jon Emiren egindako lan gogorra eta ondo egindako lanagatik. Gure kasuan, bueno, batez behaz marratu bilduma hau eta baita ere katedraren baitan, nola baita ere katedra guretzako Euskal Herriko Unibertsitatearentzako badela elementu estrategiko bat, batez Gipuzkoan, Gipuzkoatik datozen kulturaren, euskal kulturaren, euskal folklorearen eta ahozko komunikazio, ahozko tasunetik eta sortutako bestelako hortan dauden elementuen ikertegi, gizartera begirako elementuen antolatzaile. Hortan, uste dugu hor katedra beti danik orain arteko ibilbide honetan erretoretza taldetik unibertsitatean bereziki oso elkarlan mamitsua izan dela unibertsitatearentzako ere, eta lehendabizi eskerrak emon Gipuzkoako Foru Aldundiari hortan ipini duen babesagatik eta inbitzen jarraitzen duen babesagatik. Eta gaur zentratuko naiz gutxienez bilduma honen lanean argitalpen zerbitzuan ere arduradun gisa pixkat unibertsitatean nola guke bildumak trataera berezia ematen diegu bildumei, nola baitere unibertsitatean baditugu argitalpen mota ezberdinak, horietako batzuk testu liburuak, testu unibertsitarioak, ikas materialetaz eta parte bildumak dira behar bada gurean harri bitxia gero bezala tratatzen ditugun argitalpenak. Eta, printzipioz, hau proiektu berri bat da, bilduma hauek zaintzeak badakar atzean lan potente bat egin behar da, bilduma hoien zuzendaritzak implikazio handia eskatzen du, eta nola baitere ez dira proiektu errazak, bildumen barruan ateatzen diren argitalpenak. Ikusten den bezala, kasu honetan, kolaborazio zehatzak behar dira, ikasle, irakasle, ikertzaileen parte hartzeak, eta eraberean ere hori koordinatuko duen pertsonen parte hartzea. Eta horregatik eskerrak eman katedrari ideia hau eukitzearen. Ideia honek egiten diguna da baitere bildumen barruan, behar bada gure unibertsitatean jorratu gabe zegoen arlo bati zabalkundea ematen dio. Oso garrantzitsua da guretzako euskal kultura eta euskararekin hizkuntza baita ere bere barruan, baita euskara hutsean ateratzen den bilduma bat eukitzea arlo hontan zehazki. Baditugu beste hainbat bilduma oso potenteak direnak beste arlo askotan, baina tematika hontan bakarra eta intzindaria da momentuz. Eta horregatik argitalpen zerbitzuko zuzendaritzatik ere
ba azpimarratu beraien hitzetan baita ba nola Mikel Laboa katedrak egiten dion ekarpen hau Euskal Herriko Unibertsitateari eta oro har Foru Aldundiaren babes honekin ba bueno estaltzera datorrela nolabait ere ba arlo hauetan egin daitezken ekarpenak hori da behar bada azpimarratuko nukena eta bueno gizarteari ematen diogun ba produktu oso oso interesante bat. Lehenengo zenbaki hau nola ez Mikel Laboaren oinarrian hartutako zenbaki bat da, berari omenaldi bezala ero, ba, hain importantea gure gizarte eta gure herrian, hain importantea izan den kultur sortzaile eta elementu askotako pertsonaje garrantzitsu honen baitan eginikoa da, eta uste dut, ba, bueno, hildo honek ba, uki dezakela ibilbide bat zentzu hortan. Momentuz proiektuari hasiera eman zaio, proiektu arrakastatxua izatea etorkizunean ere, eta hori da gure nahia alortzen dugun. Eskerrik asko. Pentsatzen dut azkeneko horrian azaltzen dien izenak direla artisten izenak. Hor dauzkezue azkeneko horrian eta bueno, eta esan nahi dutena da gaina ohore badala ze Mikel Laboa katedraren aurreko zuzendaria dezue hor zuen artean Juan Cruz Higuera bide ezautzen ez duzuenentzako eta notizia osatu nahi balin badezue. Galderarik baleo, ba, erantzungo benduke. Bueno, ni esate baterako jakin badaki Durangoko azokan egon zala, eta gero, ez dakit, igual Jone Karlo argitu pizka bat nola, zerbitzutik nola zehatzen den. Bai, guke, bueno, liburu hauek, bai web horri aldearen bitartez ere eskuragarri daude, eta gero banaketa sistema oiko banatzaileen bitartez ere, liburu dendetan eta eskuragarri egoteko aukera badago. Egia da, liburu oso konkretuak direla, irakurle, behar bada konkretu batzuei bideratuako liburu espezializatuagoak dira bildumenak, behar bada orokorragoa da, bere baitan, orduan eduki dezake interes zabalago bat, baina bueno, askotan bildumetan igual gai konkretuagoak ere tratatzen dira. Banatzaile ohikoenak erabiltzen direnak, bai normalean argitaletxeek erabiltzen dituzten ohiko euskal kulturaren inguruko banatzaile eta bueno, halako elementuak banatzen dituzten enpresetan eta zabalkundea egongo da, ero zuzenean Euskal Herriko Unibertsitatean argitalpen zerbitzuan kontaktuan ipinita ere eskuragarri dago, eta bueno, Durangon oso harrera hona eukizuen, zehazki, bigarren salmenta gehien eukizuen bilduma izan zen, eta horrek erakusten du baita ere interes berezia sortzen duela honek, eta bueno, halako produktuak ere unibertsitateen baitan esan duen bezala, ez da inerrexa askotan sortzea. Sí, bueno, sobre los textos directamente puede comentar algo Juan Cruz. Él se ofreció para, de alguna manera, poner texto o ayudar a poner texto a estas imágenes, que yo creo, por otra parte, pues, es mi opinión personal, que hablan bastante por sí solas, ¿eh? Y a mí me parece, bueno, características, yo puedo comentar un poco lo que sabemos del proyecto. Como he explicado antes en euskera, es un proyecto que surge en una asignatura del grado de Bellas Artes de la Universidad del País Vasco, la asignatura de diseño gráfico, que la, bueno, digamos que la llevan o la dirigen dos, un profesor y una profesora, Leire Fernández y Eduardo Herrera. Entonces, hasta un poco lo que nos consta, bueno, es una manera habitual de trabajar, o habitual, no es extraña, al menos en la universidad, es que es trabajar con proyectos, y hasta donde nos consta, lo que se le propuso al alumnado es, bueno, trabajar en torno a la imagen de Mikel Laboa, y bueno, el alumnado, digamos, creó estas imágenes, ¿no? Normalmente detrás, lo digo sin tener toda la información, pero normalmente, porque yo misma he trabajado de esta manera con alumnado, normalmente detrás lo que hay es una labor de investigación por parte del alumnado que les obliga a conocer a la persona, su obra, su contexto, y de ahí, de alguna manera, pues surge un poco la inspiración, y cada alumno y cada alumna pues lo ha plasmado en una imagen concreta, ¿no?, que nos puede llevar a pensar que es algo que ese alumno o esa alumna
pues bueno, ha encontrado en la figura de Miquel Laboa, en su obra, algo que le ha inspirado, que le ha sugerido, ¿no? Y bueno, está esa parte de investigación y esa parte de creación, y luego hay una parte de diseño gráfico, ¿no? Que es un poco, claro, el objetivo de esta asignatura, ¿no? Entonces, a mí me parece que, bueno, para mí la verdad me parece un lujo, porque creo que es muy buen trabajo, sin ser una experta en diseño, lo digo, pero bueno, quiero decir que como lectora llega, me parece que llega, son imágenes que llegan, son imágenes que transmiten ese trabajo, ¿no? Esa reflexión y ese trabajo de investigación detrás, y ese trabajo de creación también por parte del alumnado. Y bueno, nosotros por lo menos en la cátedra lo recibimos así, como ya he dicho, como un regalo, porque se aprecia, pues bueno, un poco el mimo con el que el alumnado ha hecho este trabajo, ¿no? Se ve que, bueno, que hay una labor de reflexión, de investigación detrás, y yo por lo menos a eso le doy muchísimo valor. Y yo creo que luego son imágenes, además, que, bueno, me imagino que la gente que lea el libro, pues a nosotros nos costó mucho elegir una, ¿no? Hicimos una selección para hacer una tarjeta y nos costó muchísimo porque todas nos dicen algo, o bueno, creemos que todas dicen algo, desde estilos muy diferentes, desde perspectivas muy diferentes, la manera de reflejar la figura de Miquel Laboa y de su obra es distinta, ¿no? A nivel de diseño, a nivel de colorido, a nivel de, ¿no? Cada uno o cada una que le ha inspirado. Son muy diferentes, pero nos costó muchísimo, porque es difícil descartar una. Y bueno, es un poco lo que yo destacaría, ¿no? Y luego, por supuesto, pues bueno, también el riesgo del servicio editorial en querer, digamos, publicar este tipo de trabajos que no son habituales, como ha dicho John Zárate, igual en una editorial de universidad. El trabajo de Juan Cruz Igueravide también, en intentar un poco crear ese puente entre el texto y la imagen, que creo que es algo que también hay que destacar, pero tampoco es fácil, porque como digo, son imágenes que ya de por sí dicen mucho, y bueno, tampoco creo que es fácil crear ese puente, luego decir algo, ¿no? Además de lo que es la imagen. Y bueno, y por supuesto, pues el apoyo, claro, de la Diputación, ¿no? Entonces yo creo que es un producto interesante porque hay una convergencia de diferentes agentes y de diferentes esfuerzos, y yo creo que es un poco lo que se transmite también en el libro. Bueno, el objetivo en principio es un poco pues mostrar, digamos, el trabajo que ha hecho en este caso el alumnado en torno a la figura de Miquel Laboa. Entonces yo creo que es ayudar a difundir su persona, su obra, su contexto, sus referencias. Yo, por lo menos desde la cátedra, lo interpretamos así, ese es el objetivo. Es otra manera de presentar, ¿eh? ¿No? Se ha dicho ya mucho sobre Miquel Laboa en diferentes formatos, y este yo creo que sería otro más, ¿no? Otra aproximación a Miquel Laboa, a su obra, a su persona y a su universo, ¿no? Y el público, yo creo que es un texto que puede llegar a cualquiera, en realidad, ¿no? Y bueno, pues es interesante también porque surge lo que son las imágenes, surgen de estudiantes, ¿no? Y de un grupo de edad concreto, pero no quiere decir que sea exclusivamente para estudiantes o para gente joven, es mi opinión, ¿eh? Sino yo creo que es un libro que puede llegar a cualquiera. A la vez que transmitir la memoria histórica, ¿no? Porque en un salto de una generación, a lo mejor hay gente que no le conozca como artista. Ese también es otro de los objetivos. Printzipioz gu zuzenean ez dugu izan harremana irakaslekin, bai, bai Leirerekin eta Eduardorekin harreman oso estua izan dugu, prozesu osoan zehar, beraie gainera oso ondo hartu zuten, zen beraiek hori oparitu, nolait oparitu ziguten lana, baina besterik gabe, bueno, bazuek edukitzeko, gordetzeko eta besterik gabe, eta aipatu genienean, bueno, ba, segola aukera bat,
ba unibertsitateekin batera eta lankidetzan noski aldundiarekin ba argitaratzeko liburu formatoan beraiek oso ondo hartu zuten eta gainera eskatu zuten parte hartzea prozesu osoan eta ni badakit egon direla inplikatuta argitaratze prozesu osoan zehar baina zuzenean ikasleekin ez dugu harremana izan badakigu beraiek bai irakaslek ba egon direla beraiekin eta bueno nolabait baita ere beraien baimena edo lortu behar zalako ez ikasleen baimena baina katedratik zuzenean harremana beraiekin ez irakaslekin bai baina ikasleekin ez. Testuen lana izan da besterik gabe irudiei orden bat ematea, pixka bat alde batetik eta gero Mikel Laboak kantatutako letrekin, ze azkenean irudia ikusten dezunean oihartzunak sentitzen dituzu, baina agian Mikel Laboaren obra ezagutzen ez duenak ba ez du hori topatzen. Orduan izan da oihartzun hoiek nolabait beak kantatu zituen testuetatik ba aukeratzea zatitxo batzuk ba lotzeko irudi guztiak eta gero nik besterik nik Neronetik jarri dudana da batetik besterako lotura txiki batzuk hitz batzuk besterik ez ba testu batetik orrialde batetik bestera jarraipen bat izan dezaten estete alegia testuak ez dira niriak dira lotura hoiek lotura hitz hoiek horregatik ez da sinatuta azken batean Laboaren Laboak kantatutako testuak Atxagarenak Bertolt Brecht eta Hartze eta hor daude. Listo, besteik ez palima da orduan, bukatu ingo dugu. Eskarrik asko danei etortzeagatik, urrun arte.